Zergatik urruntzen zaitudan egin bakoitzean mundua izozten bada. Denbora etxaixia da, indiferentziak elikatuz, ezerezian arreziak altxaraziaz. Ahoan dituen hitzak, hortzartetik irten ezinik, Espainetan itxantxirik, preso harturik. Gizaki imperfektua, naizen horren kontzailariak, kartzelari bihurtu den arrotasunak. Lehen egin nituen osoetatik itzuliko naiz, unerre iazotzeko. Zigor denen artean, gogorrena dena zoartzean, ezinezkoa denborari lapurtzean, galduteko momentuak. Da noiz, joan ziren ez dakit. Da noiz, aldendu albotik. Da noiz entzun ikusi oro zela benetan txarrenak. Da noiz, galdutako Sarri